zorionak, bitik bi junior mailan zuretzat Jarbaitzain aurrimenezko honetan, erraz, baina ondo landutako lasterketa izan da zalantzarik gabe. Bai, egia esan guri beti gustatu izan zaizkigu erloju azpiko probak. Eta, bueno, ez du esan ez duen bezala ondo preparatu dugu, eta, bueno, hemen etorri gara eta disfrutatzea. Nola kudeatu dituzu 14 kilometroak? Bueno, lehen urtetik honea bat diotan dare pixkat gora indula, eta hoi dena pixkat analizatu genuen, honea etortzen, entrenamentu batzuk iten. Eta, bueno, más o menos bainek egun zenbatea etorri, eta gauzak ondo jundia. Gaurkoa test serio izan da, Granadarako? Bai, egia esan urten ez dauka antzik erloju pekoak, ze azkenen Granadakoa goraka eta bizikleta normalakin ingo deula uste dugu. Así que, behintzat hau poltsikon jasoko dugu esperientzio bezala eta zetortzen. Zorionak. Eskerrik asko.